Zarautzen Gabon giroa berezia da. Kalez kale dendaz denda gure bihotzetara iristen den magia. Opari paregabeak, gertutasuna eta esklusibitatea erakusten duten maitasun keinuak. Gure oroimenean betiko gordeko ditugun uneak partekatuko ditugu. Hemen, etxean, bakarrik aurkituko dituzun zaporeak. Bertako produktuak aukeratzen ditugunean, gure bihotzetan betiko geldituko diren oroitzapenak sortuko ditugu. Gabon hauetan, bizi dezagun magia Zarauzko saltokietan.